egin dezagun otoitz, jainko ahal guztiruna. Garizumako egizkizunek eta penitentziek egiazko bihotz berritzera eraman gaitzatela. Kristoren misterio hobeki ezagutu eta bizi dezagun. Zuregik eta Espiritu Santuarekin jainko darrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Genesis liburutik. Jangoiko jaunak gizakia egin zuen lurreko hautsez, eta bizi arnasa atsegin zion aurpegira, eta gizona bizidun gertatu zen. Gero, jangoiko jaunak baratze bat landatu zuen Edenen, sortalderuntz, eta han ipini zuen berak egindako gizona. Eta jangoiko jaunak mota guztietako zuhaitzak sortaratzi zituen zildurretik, begientzat eder eta ahoarentzat gozo, eta baratzearen ardian biziaren zuhaitza jarri zuen, eta onaren eta txarraren jakinduri zuhaitza. Sugea zen jangoiko jaunak egindako biztietan maltzurrena, eta honela esan zion emakumeari: baratzeko zuhaitzetatik ez jateko esan omen dizue jangoikoak, eta emakumeak sugeari: baratzeko zuhaitzen fruituetatik jaten dugu, baina baratze erdian dagoen zuhaitzaren fruituaz honela esan digu jangoikoak: hortatik ez jan, ez ukitu hori hil ez zaitezten. Eta sugeak emakumeari: ez zerate hilko ez, badaki bai jangoikoak, zuek hortatik jan orduko zuen begiak irekiko direla, eta jangoiko baina izango zeratela, onaren eta txarraren jakitun. Orduan emakumeak zuhaitza jateko gozo eta begientzat eder eta ezaguera iristeko onzera ikusirik, haren aleetatik hartu eta jan egin zuen, eta senarrari ere eman, eta harek ere jan egin zuen. Ireki zitzaizkien begiak eta ohartu ziren larru gorri zeudela, eta piku osto batzuk josirik soineko jantzi zituzten. Jaunak esana: zuk eman jauna, arnas berri, oztunon erekan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurrigabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. San Pablo apostoluak erromatarrei: senideok, gizon batengatik pekatua mundura sartu zen bezala, eta pekatuarengatik heriotza, eta horrela heriotza gizaki guztietara zabaldu zen, guztiek egin zutelako pekatu. Gizon bakarraren pekatuagatik nagusitu zen heriotza. Zenbatez gehiago biziko dira orain eta nagusituko Jesu Kristo bakarrarengatik grazia, doaia eta zintzotasuna oparo hartzen dituztenak. Beraz, baten pekatuak gizon guztiei hondamena ekarri zien bezala, berdin baten zuzentasunak ekarriko die gizaki guztiei bizirako zuzentasuna. Eta baten menpetasun ezagatik guztiak pekatari gertatu ziren bezala, berdin baten menpetasunagatik iritsiko dute guztiek zuzentasuna. Jaunak esana: jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan Jesus, espirituak eramanda,
zutik baizik. Orduan, deabuak niri santura eraman, eta jauretxiaren gailurrean ipini zuen eta esan zion, jangoikoaren seme baldin bazera, bota ezazu zure burua goitik bera, idatzirik dagota, bere aingeru egia dinduko, honik zu ateratzeko, eta eramango zaituzte eskuetan, oina oztopa ez dakizun herrietan. Jesusek erantzun zion, beste hau ere idatzirik dago, ez denta jauna zure jangoikoa. Orduan deabuak mendi handi batera eraman zuen eta mundu zabaleko herrion guztiak eta hien edertasuna erakutsiz, honela esan zion. Guzti hori zuretzat emango dizut, hauspez gurtze banauzu. Orduan Jesusek erantzun, alde hemendik Satanas, idatzirik dagota, jauna zure jangoikoa duzu gurtuko eta bera bakarrik zerbituko. Orduan deabuak utzi zuen eta aingeruak hurbildu zitzaizkion zerbitzera. Jaunak esana. Garizumako lehenengo igande honetan, urtero Jesus pasaportuan 40 egunez egon zela entzuten dugu evangelioan. Guri ere, nolabait ere, halako giro hori gerturatzeko. Hain zuzen ere, 40 zenbakiak badu Biblian, badu liburu santuetan, halako esanahi berezi bat. Israel herriak 40 urte eman zituen pasaportuan. Jesusek ere 40 egun eman zituen penitentzia eginez pasaportuan. Eta guk orain modu hortan ere 40 egun bizitu nahi ditugu edo Elizak eskatzen digu bizi ditzagula halako giro hortan prestakizun giroan gero Paskoa ospatua izateko. 40 zenbakiak halako esan genezake esan nahi berezia daukalako. Eta 40 horrek halako denbora luzea ere ekartzen digu gora, baino ez beti erekoa. Hau da, garizuma luzea izan daiteke, 40 egun dira, baino ez da garizuma helburua, ez da garizuma helmuga, baizik eta gure helburua, gure helmuga Paskoa da. Eta hori garbi eduki behar dugu. Ibiltariak edo erromesak edo norabaitera dijoan pertsonak garbi eduki behar du zein duen helburua, zein duen helmuga, nora dijoan. Eta guk kristauok esan genezake bide ezkaltzeko, ongi ibiltzeko bidean. Eta guk kristauok garizuman ere ezinbestekoa dugu hori garbi edukitzea. Zein den garizumaren helburua, zein den gure helmuga. Eta hori da Paskoa. Horregatik, pentsatu bat dugu gure erlijioan penitentzi garaia edo penitentzi giroa ez dela esateko modun halako gauza absolutu bat, baizik eta da bitarteko bat beste gauza handiago batera jartzeko dela Paskoa. Baina garizumako praktikek, garizumako ekintzek ere mesede egiten digute eta behar ditugu. Elizak 3 praktika proposatzen dizkigu, eskatzen dizkigu gure animaren mesederako. Eta dira penitentzia, limosna eta otoitza. Penitentziak nolabait ere materialismotik urruntzen gaitu. Limosnak ere esku zabalago bilakatzen gaitu, hau da individualismotik ateratzen gaitu. Eta otoitzak azken finean gauza espiritualetan, jakoikoaren gauzetan gogoa jartzea, gure bihotza jartzera eramaten gaitu. Gaurko evangeliotan entzun ditugu Jesusek izan zituen edo deaboak egin zizkion 3 tentaldiak, 3 tentazioak. Lehenengoa, harriak ogi bilakatzeko, esan zion, hau da, normalen interpretatu izan dudan, materialismoaren tentazioa. Bezala guk eduki dezakegu materialismoaren tentazioa, gauza materialetan gure bihotz osoa jartzea, gauza materialak bilatzea eta besterik ez balego bezala, hau da, gauza espiritualetaz astutzea. Eta Jesusek esaten dio, gizakia ez da, ogiz bakarrik bizi, jangoikoaren ahotik ateratzen den
ez gaitezen materialisten izan. Bigarren tentazioa, esaten dio zure burua bota ezazu, eta aingeruek etorriko dira zu hartzera. Esan genezake, tentazio hau justo kontrakoa izan daitekela, niretzat modu hortan interpretatzen dut, espiritualismoa, hau da, ahaztutzea gure eguneroko errealidadeaz. Jesusek hitz egiten digu betiereko biziaz, baina baita ere gure eguneroko biziaz. Eta bietako bat ahaztutzen baldin badegu, esan genezake apartatzen gerala Jesusek erakutsitakotik. Horregatik espiritualismoa ere ez da ona ahaztutzea, mundu honetako gauzak jakoikoak eginak direla, zaindu behar ditugula, maite behar ditugula, estimatu behar ditugula bihotzetik. Eta hirugarren tentazioa, eta honekin bukatuko dut, esaten dio, ni gurtzen banauzu, dena emango dizut. Izan daiteke idolatriaren tentazioa. Hau da, jakoikoaren tokian beste norbait edo beste zerbait jartzearen tentazioa. Lehengo, esan genezake, kultura zaharretan, aspaldiko kulturetan, normalen abereak eukitzen zituzten jainko bezala, batzuk zezena, besteak akaso kokodriloa, besteak beste hipoputamoa, euskalo baino, ikusten zituzten fuerteago bezala eta jainkoaren tokian jartzen zituzten, beste kultura batzutan ere, akaso eguzkia, edo iarkian, edo bizarre bat. Gure garaian bestelako idoloak eukilitzazkegu, baina ez dugu ahaztu behar, eta Jesusek gogorazten digu, kristau beti lehenengo tokian jainkoa euki behar degula. Hura dela, gure egilea, hura dela, gure jaun eta jabea, eta harengandik datozela eta harengana goazela. Ci
santuek izkizu bada, ogitako hauen zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio puntatik, hau ere gorputza data zuentzat emango dena. Afalatuan berdin abizaturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio puntatik, hau ere odolaren kaniza data, itun berri eta betekoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egiztue hau nere horregarri. Hau da, sinispenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu daituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean bat iran gure senideak, bereziki Miguel Iriarte, eta hitako guztiak anitzazu zure horbegiaren argitan. Errukizak izkiku arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, jangoikoaren Ama Maria doaitsuarekin, San Jose, bere senarrarekin, apostolu santuekin, Santiago eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure zentzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa luztitun horri Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztiak izaldi eta izaldi guztietan, salbatzaileak agindutan erakutsiari jarraituz, itur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zeranan, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiduzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldiren eman, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu, errezitza, zurea duzketa Jesu Kristo gure jauna, zuk esamada apostoluei bakea uzten dizuet, nere bakea ematen, begira zure elizaren sinismen